Hidrogelak irudimentsioko sare polimerikoak dira. Ura eta beste fluido biologikoak xurgatu eta gordetzeko gai direnak. Beti ere, ingurune urtsuan bere egitura irudimentsionalari mantenduz. Hidrogelen artean, badira smart hidrogel izenaz ezagunak diren materialak. Material hauek hidrogelen berezko propietatez gain beste abantaila batzuk ere dituzte. Adibidez, hidrogel eroaleek zenbait baldintzapean elektrikoki eroan dezakete. Hidrogelen aplikazioak oso zabalak dira. Adibidez, biosensore modura erabil daitezke, uren purifikaziorako edo kosmetika eta biomedikuntzan. Egia da, azken urteetan biomedikuntzako aplikazioek interes handia pizten ari direla. Ehun ingenieritzan, hezurren errehabilitaziorako edo medikamenduen askapenerako erabili daitezkelako. Gure kasuan hidrogelak klik erreakzioen bidez eta zehazki Diels-Alder erreakzioen bidez lortu ditugu. Beste sintesi bide batzuekin alderatuz zenbait abantaila dituzte, baina erabiltzen ditugun polimeroek funtzionalitate zehatz bat edukitzea derrigorrezkoa da. Zentzu honetan, biopolimeroek adibidez almidoia, kitosanoa edo gelatina aukera hori ematen dute. Beraien egituran dituzten talde funtzionalek modifikaziorako aukera ematen dute eta baita geroko saretze erreakzioak emateko. Gure kasuan, almidoia erabili dugu, bere egituran dituen talde hidroxiloek aukera ematen dutelako abiapuntu bezala beste erreakzio horiek emateko. Ikerkuntza honetan, almidoia eta grafenoaren arteko hidrogelak lortu dira. Horretarako, Diels-Alder erreakzioa erabili da. Ikerkuntzaren helburua interfase neuronaletarako baliagarriak izan daitezken hidrogel eroaleak lortzea izan zen. Horretarako, eroankortasun hori lortzeko, grafenoa gehitu zen. Grafenoa errefortzu eroalea da eta propietate mekaniko eta elektriko paregabeak ditu. Baina zenbait desabantaila ditu. Adibidez, uretan ez da egonkorra. Egonkortasun hori lortzeko landare estraktuak, salbia estraktuak lortu dira. Estraktuek egonkortasun hori emateaz gain propietate antimikrobiano eta antiinflamatorioak dituzte. Beraz, medikuntza aplikazioetarako are interesgarriagoa egiten dute materiala. Lortu dugun materiala propietate mekaniko egokiak ditu, baina bereziki nabarmentzen da propietate elektrikoak eta propietate antimikrobianoak erakusten dituelako. Egia esan, orain arte egin dugun lana lehenengo urratsa izan da, hau da, lehenengo mailako ikerkuntzari dagokionez materiala lortu dugu. Hemendik aurrera eta pazientearen gana iritsi arteko bide hori oso luzea da. Besteak beste, saiakuntza biologikoak egin beharko genituzke eta baita medikuntza mailako azterketa dexente. Hori aplikazio bezala errealitate bihurtu ahal izateko. Badakigu gure lortu ditugun materialek propietate egokiak dituztela, baina oraindik bide luzea dugu aurretik.